zabaldu dugu tapa, bai. Eta hau ikusita, hemen, ze arraio zaindu beharko genuke edo zeri erreparatu beharko genioke? Bueno, motorrara jun baino lehen, motorra da kotxari urte batzuk gehiago emateko. Vale? Motorraren behar deguna da, ba, olioa, ba, hemen badukagu... Ea, pixkanaka, eh? Ze, nik zabaldu dut tapa, bai. Motorra ikusi dut, eta horren gorputzak eskatzen ean lehen da biziko gauza da, pum! Istea! Berriz eitxi, eta jakui dauz. Beraz, bueno, lehen da biziko olioa esan diguzu, eta horren, non arraio dago hemen olioa? Bueno, olioa ben... Zuzen behiratuko zenuke? A ber, etxian daukagunean kotxia eta motorra itzali eta hotzian da honean, bai. Hemen badaukagu zea bat, eta honekin inten duguna da ikusi olioaren neurria zein da. Olioa, bai. Oida, maila. Non dago hori, barkatu? Ba, hemen daukagu bai. Trapo bat egin garbitu, eta bai. Bai. Geomekanikoak haue abiltzen du hemen olioa botatzeko. Bai. Antikongelantia, bueno, izotzakin eta ura ez zehatzeko. Ez izozteko, ez? Ez izozteko, oixe. Bai. Limpiak edo garbigailuen ura. Hemen? Bai. Bai. Bateria, hemen mentxe dugu. Bateria. Ja. Garbigailuak oso garrantzitsu, beti tirak eta hor dagoen goma, bai. Ez lehortzia eta bere funtzioa ondo itia. Geo hemen ez ditugu ikusten, baina frenuak eta da garrantzitsuena, neumatikoak da garrantzitsuena. Neumatikoak da garrantzitsuena. Garrantzitsuena. No, frenuak aipatu dituzu. Neumatikoak, bai. Frenuak eta amortiguadoriak. Eta jende ikuste du, ba... Ja, baina nik amortiguadorekin zarraio egin behar dut, itxia. Aldatu, noizean behin aldatu. Ja, baina nik noiz emango dio tankera amortiguadorea ez da bilela... Hombre, notatzen da, kotxean zuaz eta kotxa ja zaharra behan nien, o urte batzuk badauzkaten nien, o entzuten bazu klon, olako soinun bat edo, bai. Ba, bet, tailerrea emati arrexena. Ja. Han esan, ba, olako soinu bai. Edaka, do, baino, baldin bazu ezkurbetan eta azten bazea kotxekin alde bat eta beste hola. Ja, bai. Azta, bai. Eta frenua? Frenuak dira, oso garrantzitsua dira, ze frenuak dauzkate bi elementu dira, pastillak eta geho diskuak normalian. Bai. Geho badozte tamborrekoak, baina hori dira normalenak. Eta jendek asko, egoten da luzatzen, baina pastillak egiten baditugu ahortu, geho diskuak ondatu iten ditugu, eta geho igual faktura askoz gehiago ahonditzen da. Ja. Beraz, tarteka tailerera joan eta behiratu itzatela partila, bai, ez? Guk gure bezeroa esaten diogu, ba, noizian behin, behak ez baldin badakate oitxura, kapota irikit, o gauzak behitzeko, ba, ez baldin badakazu oitxura, eta ez badakazu horrelako jarrera bat, ez? Mekanikako jarrera bat. Ba, etortzia gehiago, askotan, ja. Bere denboran harrapatzen baitugu gauzak, fakturak askoz ere txikiagoa dira, eta segurtasuna, batez ere segurtasunan aldetik. Baina batzuetan, taileretan beldurra ematen duzu, ze hori izaten da, autoa eramaten baduzu galderaren batekin, katapun, sei, beti dago zerbait egiteko, eta sekulako zera, ez? Kurpilak aipatu dituzu, neumatikoak dira oso importanteak, ea zemateko raiak eta nola dauden, behizango da hori. Llantak importantea dira? Bueno, bai, bere garrantzia daukate. Beti neumatikoak galdatzen ditugunean adibidez llantak daukate bere ekilibrazioa emateko. Eta, bueno, ja. Geo gainea karreretako eta kotxia politia egokitzeko eta bai, oso ja. Importantea dira. Ba, llantei buruz hitz egin behar dugu eta llanten gizona aurkeztu behar dizut, mm-hmm. Ze hemen daukago, egia esan, mundu osoan dagoen llanten sareko tokirik, webgunerik handiena du orain aurkeztuko dizuan mutilonek. Zigor Zarraga, arratsaldeon. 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 Zu lagundu itziar, ez? Ni ze karri diguzu? Froga bat egiteko. Ah, froga bat? Bai. Bai. Ze, ea ondo esplikatu dudan. Llantak, euskaraz agunak, esango genuke. Bai. Eta zure webgune horretan munduko llanta guztiak baude. Guztiak ez dakite asko bai. Asko bai. 32.000 referentzia euskagu. 32.000 referentzia. Hori, 1.470 marka ezberdin. Ja. Eta 900 kotxe aukeratzeko eta kotxe horientzako ze janta balio duten ikusteko aukera. Ja, zuk saldu ez duzu hor saltzen. Ez, guk egiten duguna da softwarea. Bai. Jendiak edo tailerrek, adibidez Itziarrek, bere tailerrean, bere webunea bitartez saltzeko. Bezeroren bat baldin badijoa beraren gana, eta zaten dio nahi den, nire kotxantzako jantak. Ba, guk
tailerrei, distribuidorei eta markei laguntzen diegu janta gehiago saltzen. Janta gehiago saltzen. Eta janta egokiak saltzen, orduan, pentsatzen dut. Kotxaentzako egokiak diren jantak... Ja, eta hori nola egiten da? Dauzkagu, lehendabizi webunea. Bai. Modu erraz baten, zu jartzen duzu ze kotxe daukasun, eta gu esaten duzu kotxe horrentzako zein diren, baliozko diren jantak. Ja. Gero, jantak zentzu balio duten jakin ezkero, jente asko nahi dau jakin janta horiek bere kotxean nola geldituko diren. Ja, eta horren dagoazue simuladorea. Bauzkera simuladorea. Bi horre irudietan ikusten dugun simuladorea, bi dimentsetako simuladorea, hori jendeak errazki kotxean argazki bat jartzen dugu pantailan, eta azpian dauka aukera pintxau ezkero jantak automatikoki jartzen dira simuladorean, eta biraka ere jarri ditzake jantak kotxean nola gelditzen diren. Eta horrela ikusiko genuke, gure autoak zeritxure izango duken, nola luzituko lituzkeen janta ezberdinak, ez? Hori da. Hori da bi dimentsiotako simuladorea. Gero baita ere badukagu hiru dimentsiotako simuladorea, eta hori da iPad batekin edo tablet batekin interaktuatu dezakezu kotxearekin. Eta ikus dezakezu jantak, nola hori hor da irudietan ikusi alduzio orain, ba hori, perfil, iPad batekin, perfil ezberdinetatik, ikus daiteke janta nola alguna, kotxea nola gelditzen den, modu erraz baten, eta perfil ezberdinetatik. Kotxea mugitu daiteke eta kotxarekin batera ere janta mugitu daiteen da, eta jenteak ere imaginatu dezan janta hori bere kotxean nola gelditzen den. Eta niri jantaren gustatzen bazait, kalea noala edo, hori gustatuko litzaidaken autorako. Guretzako da hori da garrantzitsuena. Horrein baga biltza prototipatzen, Shazam antzeko bat, baina jantei buruz. Alegia, musikarekin egiten den hori, alegia musika bat entzun, eta trapetak esaten dizu, alako-talako musikariarena da, jantekin gauza bera. Hori da. Baldin eta kaletik bat egijoaz, imaginatu kaletik egijoazela eta kotxeak ikusten dugu. Bai, ahortarako ekarri diguzu. Hori da. Eta esaten dugu, haua, kotxeak guztatu egiten jat, eta jantak ere. Hau kotxeak ze marka den jakitea erraza da. Neumatikoak ze markatakoak diren ere jakitea erraza da. Baina ze janta diren jakitea ezin eskoa jende asko entzako. Eta guk esan genduen, argazki bat atera mugikorrakin, eta guk esango diogu jendeari, irudi algoritmoen bidez, geometria, koloreak eta haintzako eta hartuta, esango diogu, janta hori ze modelo den, ze marka den, ze modelo antzeko daude merkatuan, ze kotxe antzako balio duten, eta mundu mailan janta hori non erosi. Usuari hori, argazki hori atara dezake Perun, Estatu Batuetan, Kanadan, Sudafrikan, Portugalen, mundu osoan. Eta guk esango diogu mundu osoan, janta hori nun erosi. Ja, bitzia, ze kuriosoa, ez? Bai, hitz egingo dugu. Jarriko garremanetan. Zezueke, normalean tailerretan jantak nola aukeratzen dituzue? Bueno, jendean normalean ideia batekin etortzen da, eta beak askotan beraiek katalogo bidez edo hartze dituzte, baina ez dituzte inbeste referentzi. Bauzkagu kotxe batzuk 5.000 referentzi emoten dituguena kotxe horientzat. Ja, guau, zu harri. Eta zuk diruan ondik ateratzen duzu? Egiten duguna da, geure esagu errazaldu, eta baita ere nahi duguna ere, tailerrei eta bar, bere e-commerce edo online saltzeko aukera ere eman. Guk ematen diogu software guztia, eta beraiek egin behar duten gauza bakarra da, jantei presio jarri. Softwarea, irudiak, filtratuak eta gori guzti hori guk egiten dugu. Eta beraien webune ofizialetan jartzeko, eta gure logotipoa ez da inundikan aterako. Eta zigor, zuk ere ikusten dute gasolina daukazula zainetan. Bai. Nondi datorkizu gasolina hori? Jo, neuri rally esprinak eta alako motor munduan dagoen guztia guztatik egiten dat. Eta erabaki genduen, jantak jenteaz txako direz ez ezagunak. Eta erabaki genduen, segatik ez dugun egin Euskal Herrian munduko augunen edo janten webunerik haundiena. Ja. Eta hortan gabiltza. Aha, zezuk ikasi, etzen nuen ikasi... Hori da, nik hartu netu nire pasioak, eta esan nuen, nire pasioa zein da motor mundu. Eta baita ere, teknologia, internet eta innovazioa. Eta horiek biak uztartu eta horiekin bizi aurreatera eta hortatik bizi. Ja, eta ondo dakizu. Bai, ezin gara kexatu. Ekintzailea zara, sari... Bai, sariak ere jaso ditugu. Jaso izan dituzu eta munduan zehar gaina zabaltzen ari da. Bai, pizkanaka. Zuen webgunea, ez nola da? Wisland. Wisland. Wisland, ez, dako. Eta ondo dakizu. Bai, ondo. Horain, laizter espero dugu mugiko arrantzako aplikazioa izatea, jende antzako izatea. Eta baita ere horrein bagabiltza, eskuekin pantaila baten aurrean jarrita, gauzak mugitzeko aukera izatea. Alako Minority Report antzeko
software egin da. Baira bi esaldi zuk esandakoak ja ondo esaten dituan enpresa arloan batzutan asmatu egiten da eta bestetan ikasi. Bai, guk hori esaten dugu, ezta? Geutzako ekintzaile bezala hori, erderaz esan duten en los negocios unas veces se gana y otras se aprende, guk esaten dugu, ezta? Galdu ez dugu sekula galtzen. Ja, baina frakasoa izango da. Frakasite beti ikasi, beti ikasi eta frakasetzen baldin bada, behin jauzi eskero zutik jarri eta ekin. Eta beste esaldi bat irakurri genizun, hau ja, Itziar zurekin egitzen beharrekoa da, Euskadi autogintzaren Silicon Valley da. Bai. Eta bertan daukagu... Asko esatea zalda, Silicon Valley, internet munduan eta konputazio munduan da munduko bihotza, baina Euskadi autogintzan Silicon Valley da. Bai, eta erakuslerik haundiena eta presiatuena boroan daukagun Automotive Intelligence Center, bertan dagoen teknologia, innovazioa eta motor munduko guztia hori ez da ginen. Eta geure asmue da guna maten bertan ere gure egoitza izatea eta demostratzea guk ere Automotive Intelligence Center hortan lekua badaukagula. Pasioa bentzat jartzen diozu. Hori da. Zigortzarra, benetan suerte.